Galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Egunero gelditu egin gara, arratsaldero edo goizero. Haiei esker, orain itxasoa gara. Gu random gara eta ez du imitatuko Ken Zazpiren abestia. Ikusten da ez dela berdin-berdina Ken Zazpiren abestia bezala, da pozik gaude eta espero dugu gustatzea bai. Ba, ensaioa ondo da, magu. Bakarrik paso gehiago kaso harritugula. Bai. Zer gaur ere sartu ditugu paso batzuk eta... Berrik eta, a ber, burun sartzen zaztigun beharko. Hola, zitzen, bai. It's just till these tears have dried. Zer egingo zaioa lehengo zidara. Zer egingo zaioa itzali bat da. Hasieran okerrago, baina gutxinaka abestia itxura hartzen joan da. Abesti hau ez zitzaidan asko gustatzen, baina ensaiatu eta gero askoz gehiago gustatzen zait. Mi morena abuela de Bolivia, Euskal Herria, pa abajo, pa arriba, pa abajo, pa arriba. Zer egingo zaioa lehengo zidala. Gaipenik eta galtzeko gabe. Ez, baina mikrofonoaren movimentua landu duguna probatu bai. Soinua probatzen, bale? Ba, hasten gara. Astenetako prestaketa ondo junda, abesti politxe tokau zaigu, danan gustokoa, eta bueno, bertsio politxe bat eta da.